Egunon, urriaren 15, zapatua, seguraldi polite, umela, baina, itzure baten, egoizi dakar eta ziurrenik hori eten bat izango da perritziko bilketan. Bitartien ia zeuse topetan dugu. Eta hau da eguneko lehenengoa. Egiz esan ez dugu moten asko dauzenik. Inguru honetan hartzen dugun lehenengoa. Oso politxe. Urkizetan. Hemen orkatza jandakoak. Hobe, goze. Gaurko bigarrena. Edarra bai. Eta bestion ondo bat dauena. Beste bat. Kosteiako apurbete topetie, beste bat, baina hementxe. Eta hau da gaurko emaitza. Beste bat agertu da, galabatu ez duguna, eta, ez niz asko, baina ederrak. Venga, eskerrik asko eta hurreko arte.